Arratsaldeon danoi. 2025ko azaroaren 27an ohiko osoko bilkura deitu dugu honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan adierazpen instituzionala euskararen nazioarteko eguna 2025. Dakizuten bezala abenduan 3an euskararen nazioarteko eguna ospatuko dugu eta horren inguruan prestatu den erakunde adierazpena irakurtzera noa ondoren. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du. Luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau. Hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena. Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean, eutsi genuen. Isilaraztzen aurrean, hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argizpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duen ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko. Badugu zer hobetu. Eta pres gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera. Elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskara bizi, euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu honaino eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta, euskarari distira emateko. Eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da. Guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat. Elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari. Eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lur zoru berriak landuko ditugu denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria eraiteko. Atzeak erakus diezagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitako euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Eta adierazpena irakurri ondoren, bigarren puntuari helduko diogu, 2025ko urriaren 30ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Hirugarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola, 2025ko urriaren 25tik 2025ko azaroaren 21 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, tokiko gobernu batzarren erabakien kontrola, 2025ko urriaren 27tik 2025ko azaroaren 17 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza.
Bosgarren puntuan informazioko puntua daukagu, finantza eta aurrekontuei buruzko hain zuzen ere, 2025ko 3. hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. 6. puntua ere informaziokoa da, ordainketako batazbesteko epeari buruzko hain zuzen ere, 2025ko 3. hiruhilekoari dagokiona ere. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. 7. puntuan, 2026 urteko ordenantza fiskalak behin betiko onespen ematea. Amaia, mesedez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Udalbatzarrak 2025ko irailaren 25ean egindako osoko bilkuran erabaki zuen hasierako onespena ematea 2026 urterako ordenantza fiskalen aldaketari. Uztailaren 5ko 11/1989 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunei buruzkoak 16 puntu bat artikuluan dio. Udal korporazioek tributuen ezarpen, ezabatze eta antolamendurako eta tributu kuota desberdinen zehaztapenerako beharrezko diren elementuen finkapenerako hartutako akordioak eta baita ere dagozkien ordenantza fiskalen onespen eta aldarapenak entitatearen iragarki taulan jarriko dira agerian 30 egunetan zehar, berauetan interesdunek espedientea aztertu ahal izango dutelarik eta egokitzat jo ditzaten erreklamazioak aurkeztu. 16.3 artikuluan dio, jendaurreko erakusketako epealdia amaitu ondoren, udal korporazioak behar diren behin betiko erabakiak hartuko dituzte, aurkeztu izan diren erreklamazioak ebatziz eta ordenantzaren behin betiko idazketa, beraren indargabetze edo eta behin-behineko akordioan aipatutako aldarazpenak onetsiz. Jendaurreko erakusketako 30 eguneko epealdian, 2025ko azaroan 11an amaitu da. 2026 urteko urtarrilaren batean indarrean sartzeko ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onespena 2025ko irailaren 30ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen, egun berean ipini zen udalako iragarkien taula. Eta bi erreklamazio edo iradokizun aurkeztu dira. FFS Andreak aurkeztu duen erreklamazio edo iradokizuna. 2025, 2006 eta 13.280 sarrera erregistroak. FFS Andreak aurkeztutako alegazioa udal musika eskolako prezio publikoen kasuan egun aplikatzen diren obariei buruzkoa da, eta eskatzen du obaria helduei ere aplikatzea. Egun jasota dagoen moduan, familia ugarien kasuan gurasoei ezaielako obaria aplikatzen. Halaber dio, udal musika eskolako prezio publikoak zehazten direnean, haurrak eta helduak bereizten badira, familia ugarien obariak arautzen direnean, haur, nerabe eta gazte aipatzen direla. Adin tarterik gabe. Adierazi behar da, udalbatzarrak 2025ko irailaren 25ean eziola hasierako onespena eman 8. ordenantzaren eranzkineko R atalean jasotako udal musika eskolako prezio publiko aldatzeari. Ezta 14. ordenantzari ere, udal prezio publikoen obari buruzko araudi aldatzeari dagokionean. Udalbatzarrak 2025ko apirilaren 29ean egindako osoko bilkuran 2025-26 ikasturterako prezio publikoak onartu zituenean ebatzi zuen familia ugarien kasuan obaria aplikatzea haur, nerabe eta gazteei, baina ez familia ugariko gurasoei. Uztailaren 5ko 11/1989 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunei buruzkoak 16 puntu bat artikuluan ordenantza fiskalen aldaketei buruzko izapidea jasotzen dituenean adierazten du hasierako onespena emandako aldaketei buruzko alegazio eta iradokizunak ebatziko direla, jendaurreko erakusketako epean aurkeztu direnean. Horregatik guztiagatik adierazi behar da FFS Andreak aurkeztu duen erreklamazio iradokizuna ez datorrela bat, ez diola erreferentzia egiten hasierako onespena eman zaion ordenantza fiskalen aldaketari buruzko testuarekin. Ez duela errespetatzen foru araua jendaurrean azaldutako aldaketen eta aurkeztu den erreklamazio iradokizunaren arteko lotura. Bigarrena, UAI Andreak aurkeztu den erreklamazio edo iradokizuna 13.531 sarrera erregistroduna. UAI Andreak ondasun higiezinen gaineko zergaren kasuan familia ugariei aplikatzen zaien obaria guraso bakarreko familiei ere aplikatzea eskatu du. Eta ez bada posible guraso bakarreko familia guztiei aplikatzea gutxienez 2 haur edo gehiago dituzten guraso bakarreko familiei aplikatzea obaria. Orokorrean ahalegin ekonomiko handiagoa egin behar dutelako. Uztailaren 5ko 11/1989 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunei buruzkoak 9 puntu bat artikuluan dio. Udalerriek beren eskumenak erabiliz eta foru arauen naiz nazioarteko itunen esparruan zerga onurak eman ahal izango dituzte beraiei dagozkien tributuetan euren aurrekontuen kontura beren gain hartuz. Eta horren harira, uztailaren 5ko 12/1989 foru arauak ondasun higiezinen gaineko zergari buruzkoak dio.
Uztailaren 5/11/1999 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunei buruzkoak 9.1 artikuluan xedatutakoaren arabera, udalerriek honako bariak arautu ahal izango dituzte zerga kuota osoaren gainean. Kuota osoaren 90% bitarteko baria, subjektu pasiboak familia ugarien titularrak direnean. Egun, familia ugariak babesteari buruzko azaroaren 18/40/2003 legearen arabera, kide hauek dituztenak dira familia ugariak. 3 seme-alaba edo gehiago dituzten aurreko aide bat edo bi komunak izan edo ez, 2 seme-alaba komunak izan ala ez dituzten aurreko aide bat edo 2 seme-alabetako bat gutxienez minusbaliatua bada edo lanerako ezindua baldin badago, 2 seme-alaba komunak izan ala ez dituzten 2 aurreko aide, 2ak minusbaliatuak badira edo gutxienez haietako batek 75% edo gehiagoko minusbaliatasun gradua baldin badu edo lanerako ezindua baldin badaude, aita eta ama banatuak edo dibortziatuak 3 seme-alaba edo gehiagorekin komunak izan ala ez, naiz eta familia unitate desberdinetan egon beti ere bere ekonomia mendekotasunean baldin badaude, naiz eta ez bizi ezkontza egoitzan, 2 seme-alaba dituen aita edo ama baldin eta beste gurasoa hil bada, aita eta amarik ez duten umezurtz diren 2 anai-arreba edo gehiago tutoretza harrera edo zaintzan daudenak eta tutorearekin, hartzailearekin edo zaintzailearekin bizi direnak baina ez daudenak haien menpe, aita eta amari gabeko 18 urtetik gorako 3 anai-arreba umezurtz edo gehiago edo 2 anai-arreba umezurtz bietako bat minusbaliatua bada, elkarrekin bizi eta elkarren artean ekonomia mendekotasuna dutenean. Ondorio estatzen da, egun indarrean dagoen arautegiaren arabera ez daudela parekatuta familia ugariak eta guraso bakarreko familiak. Horren bestez, ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen uztailaren 5/1999 foru arauak, egun familia ugariei aplikatzen zaien obaria soilik indarrean dagoen arautegiaren arabera familia ugariak direnean aplikatuko zaie. Guraso bakarreko eta familien erregimenari buruzko araudia aldatzeko izapideak egiten ari dira. Bai diputatuen kongresuan eta baita Eusko Legebiltzarrean. Diputatuen kongresuan izapidetzen ari da familien lege berria, emendakin fasean dago, eta zioen azalpenean adierazten du, ondasun higiezinen gaineko zergari dagokionez familia ugariei dagozkin onurak 2 seme-alaba dituzten guraso bakarreko familietara zabaltzea aurreikusten duela. Era berean, Legebiltzarreko guraso bakarreko familien araubidea arautzen duen dekreto proiektu bat izapidetzen ari da. Horren helburua da, guraso bakarreko familien eta guraso bakarreko egoeran dauden familien errealitatea aitortza. Babes sozial, ekonomiko eta juridikoko esparru bat izateko aukera emango dien estatus propio bat emanez. Beren eskubideen bermatzaile izango dena eta familia horiek gaur egun pairatzen duten pobrezia eta gizarte bazterkeriaren arriskua murrizteko gai izango dena. Halaber, Udalbatzarrak 2025ko irailaren 25ean hasierako onespena eman zion 7. ordenantza fiskalaren eranzkineko G ataleko 3 puntu bat apartatuan, adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak taulan, akats bat dago 2. lerroan. Partekatutako hitza falta da. Gazteleraz dagoen taula zuzena da. Beraz, bertan sartzen du hitz hori. Antolakuntza informazio batzordeak hala proposatuta, Udalbatzarrak gehiengoz edo aho batez erabakiko du, FFS Andreak aurkeztu duen erreklamazio iradokizuna izapidetzera ez onartzea, ez datorrelako bat hasierako onespena jaso zuen ordenantza fiskalen aldaketarako testuarekin, FFS Andreari jakinaraztea aurkeztu duen erreklamazio iradokizuna kontuan hartuko dela 2026-27 ikasturterako udal musika eskolari dagokion prezio publikoaren aldaketa izapidetzen denean, UAI Andreak aurkeztu duen erreklamazio iradokizuna ezestea, udalerriek ordenantza fiskalaren bidez tokiko tributuen onura fiskalak soilik foru arau batean aurreikusita daudenean aitor ditzaketelako, eta egun ondasun higiezinen gaineko zergari dagokionez obaria ez dago aurreikusita guraso bakarreko familientzat, laugarrena, 7. ordenantza fiskalaren erazkineko G ataleko 3 puntu bat artikuluan, adineko pertsonentzako babespeko apartamentuak taularen 2. lerroan dagoen akatsa zuzentzea, euskarazko idazketan. Taula zuzena honela egongo da idatzita, eta sartzen du partekatutako hitza. 5. Behin betiko onartzea, Udalbatzarrak 2025ko irailaren 25ean egindako osoko bilkuran indarrean dauden ordenantza fiskalen aldaketei emandako hasierako onespena, 2026ko urtarrilaren 1 aurrera indarrean sartzeko. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu. Ignacio, arratsaldeon, lehen txandan zure da.
Mizker Xabier, arratsaldeon guztioi. Gaur onartuko ditugu behin betikoz 2026ko ordenantza fiskalak. Eta aurreko osoko bilkuran esan nuen zerbait gogoratu nahiko nuke gaur. Ordenantza fiskal hauen berrikuspena ez dela soilik zenbaki batzuk igo edo jaistia baizik eta borondate politiko baten adierazpena dela. Fiskaletateaz hitz egite deunean, gure zerbitzu publikoei nola eusten dieun, alegina nola banatzen deun, edota erakunde gisa ze lehentasun ditugun aipatze ditugu. Eta gaur dakargun proposamena herritarren benetako beharrei erantzuteko proposamen bada. Enez gehiegi luzatuko, baina bai aipatu nahiko nuke guretzako garrantzitsua dan puntu batian. Dela etxebizitza hutsei jarritako errekargua. 100-etik legezko maksimora igoko dalako 150. Azpimarratu behar da, urratxori ez dela doikuntza bat, baizik eta Zarauzko Alderdi Sozialistak bultzatutako erabaki politikoa baizik. Eta hori gaur esan da eta jasota geratzea nahiko nuke. Etxebizitza mobilizatzea bete behar publikoa dela. Uste deu, izan ere gure ardura da, etxe batian sartzeko benetako zailtasuna dituen pertsona horiek defendatzia. Oain dela egun batzuk, argitaratu zen albiste bat, Gipuzkoako egoera argi eta garbi azpimarratzezuna. Bertan, adieraztezan milaka pertsona eta familiak ez duela inungo aukeraik ez etxebizitza aurkitzeko, ez presioagatik bakarri baizik eta aukeragatik ere. Eta egoera horren aurrian, udal asko geldiri daude. Udal horietako 160 Gipuzkoako udalen 160 errekargu bat aplikatzue, baina esan dezakau ia erdiak ez duela inungo errekargurik aplikatzen. Lurraldeko 5 herri bakarrik handakae 150 eta hau 6. izangoa, Zarautz. Horratikan, Zarautzek tinko eusteio kontu honei, baina ez du inertziagatik bakarrik hartzen baizik eta benetako bultza bat eman zaielako, kasu honetan Alderdi Sozialistatik. Beharrezko iritu zaigu, etxe bizitza eskubidea dalako, eta ezin ditugulako 819 etxe bizitza utzi Zarautzen alokatu beharrian beste pertsona batzui benetan beharra dakaen nahi. Oain arte, etxe bizitza hauek 100 errekarguakin 329.000 euro sartze zitun Zarauzko udalian, baina argi dago, helburu nagusia ez dela inoiz diru gehiago biltzea, baizik eta etxe bizitza hauek, taskaen pertsona hauek, ez eukitzea utxik aukera eroso bezala. Salbuespena, baizik. Gaur argi eta garbi esate deu, Zarautzek 150ko urratxau emate bau, guk indako bultzada bati dela. Uste deu, etxe bizitza mobilizatzea ezinbestekoa dela, udalarrian etorkizun hau ondo babesteko. Eta linea hori jarraituz, salbuespenak ere kendu dira. Adibidez, etxe bizitza turistikoak ez dialako errekargutik salbuetxita egongo ohiko bizileko ez gaia. Eta urtez urte, ordenantza fiskal hauek hobetzen joan behar deu, eta aurreko udal batzan aipatu genuen bezala, hurrengo ekitaldian progresibotasuna aplikatzea nahiko genuke denboraz eta sakontasun handiagoz landuta. Ordenantza fiskalak tresna bizi bat izan behar du, aldaketa sozial eta ekonomikotan egokitua, eta ala izango ia. Posi gaude, ordenantza fiskal hauekin, uste badeu politika batzutan ausarta eta arduratsua danean, benetan Zarauztarren mesedeako dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio, garazi, ez? Inazio, benetan pentsatzen badezute 150ko errekargu hau etxe bizitza gabeziaren arazoari soluzio bat izan daitekela, nik nire zalantza ditut. Zuek hori bultzatzen dezute, baina etxe bizitza beharraren arazoari etxe bizitza publiko gehiago eraikitzetik etorriko da. Hau esaten dut, 100arekin ez delako gehiegi mobilizatu, eta neurtuko dugu 150rekin zenbateko mobilizazioa lortzen den, zenbat etxe bizitza mobilizatzea lortzen den. Baina ez dugu guk erabat bat egiten zuek oraintxe esan dezutenarekin, errekargu hori ez baita soluzioa. Izan daiteke, zuk esan dezun bezala, diru sarrera
gehiago lortu daitezkela, bai. Baina nik gehiago sinisten dut, etxe bizitza hutsak dauzkatenei, errekargua jarri baino, laguntzearekin. Eta erreztasunak ematerekin. Eta badira udaletxe batzuk, Legazpiko adibide, errekargua kendu duena, eta injustu ere, ibiaren ibia ordainketan eguneko 89aren kenketa egitea proposatzen duena bizigune programera atxikitzen badira etxe bizitza horiek. Alegia, modu asko dago etxe bizitza hutsa mobilizatzeko, baina nik ez dut sinisten eguneko 50ko errekargu horrek zarauten soluziorik ekarriko dunik. Soluzioa da, hirita bezalako lurzoru publikoak Eusko Jaurlaritzaren esku jarri, hitzarmenak lehenbailen sinatu, eta etxe bizitza publikoa alokairuan gazte eta gazte zireneik, beharra dituztenei bidiratzea. Garbi daukago. Bigarren txandarako aukera, Inazio? Bai, eta horrekin ados, etxe bizitza hutsei errekargo bat jartzia ez da soluzio bakarra, baina izan daiteke soluzioko hanka bat. Etxe bizitza publikoa eraikitzia edo parke immobiliarioa handitzia izan daiteke soluzioan beste hanka handi bat. Eta hortan, udal gobernu hau lehania nahi da, azkeneko 3 legealdi hauetan, etxe bizitza publikoko parkia ahalik eta gehien hasten Eusko Jaurlaritzakin batea. Garbi dago hemen ez daola soluzio magikoik. Ez dago zona tentsionatu izendatziak ez du ekarriko automatikoki inungo soluzio magikoik. Edo eta errekarguai jotziak ez du ekarriko inungo soluzio magikoik. Edo eta etxe bizitza publiko gehiago itiak ez du ekarriko inungo soluzio magikoik. Baina bai ekarriko una da gure esku dauden erraminta danak, erabiltziak, ekarriko egoera etorkizunean hobia izatia. Eta horrexegatik defenditzeu baitare, zarautzek zona tentsionatu izan berdula, guk erraminta gehi ukitzeko, eta etorkizunean ere, egoera hobia izateko. Eskerrik asko. Eta honekin bozkatu egingo dugu 7. puntua. 2026. urteko ordenantza fiskalak behin betiko onartzearen aldeko bozkak, 12 abstentzioak, 10. 8 hor, barkatu. 8. Onartu egiten da. 8. puntua jarraian. Nazioarteko babesa eskatzen dutenen edota jasotzen dutenen programako apartamentuen erreglamendua indargabetzea. Amaia, mesedez? 2018ko azaroaren 29an egindako bilkuran, udalbatzarrak hasiera onespena eman zion nazioarteko babesa eskatzen dutenen edota jasotzen dutenen programako apartamentuen erreglamenduari. Jendaurreko erakustaldian alegazioerik eta iradokizunik aurkeztu ezenez, ordenantzaaren behin betiko testua Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen, 2019ko otsailaren 18. Orain, gizarte zerbitzuetako departamentuak proposamen bat aurkeztu du ordenantza hori baliogabetzeko. Departamentuak aurkeztuako proposamena ikusita eta herritarren informazio batzordeak aldeko irizpena egin ondoren, udalbatzarrak hau batez edo gehiengo honako hau erabakiko du. Lehena, nazioarteko babesa eskatzen dutenen edota jasotzen dutenen programako apartamentuen erreglamendua indargabetzea hasiera onartzea. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko erakustaldiaren tramitearen iragarkia udaleko iragarki taulan eta weborrian eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da. 3. Erreklamazio edo iradokizunik aurkezten ez bada ordenantza behin betiko indargabetuko da, berari asko erabakirik hartu beharrik gabe, eta horren berri emango da Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eskerrik asko, Amaia. Txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu. Beraz, 8. puntua. Nazioarteko babesa eskatzen dutenen edota jasotzen dutenen programako apartamentuen erreglamendua indargabetzearen aldeko bozkak. Hau batez onartzen da. Bederatzigarren puntua. Gizarte zerbitzuetako dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoen ordenantzaren aldaketa hasierako onespena. Amaia, mesedez? 2024ko urtarrilaren 25ean egindako osoko bilkuran, udalbatzarrak dirulaguntzen oinarri espezifikoak onartu zituen.
Horien artean, gizarte zerbitzuetako dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak. Iragarkia 2024ko apirilaren 5ean argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Orain, gizarte zerbitzuetako departamentuak proposamen bat aurkeztu du oinarri espezifiko haiek aldatzeko. Horiek horrela, eta herritarren arloko informazio batzordea 2025ko azaroaren 14an egindako bileran aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzarrak gehiengoz edo aho batez honako hau erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea gizarte zerbitzuetako dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoen ordenantzaren aldaketari, ondoko idazkera berriaren arabera. Ondorengo parrafoak kenduko da lehenengo eta bigarren erazkinetako bigarren ataletik. Salbuespen gisa, udalerriarentzat interesgarriak diren kooperazio proiektuek ere laguntza jaso ahal izango dute, nahiz eta elkarte edo erakunde eskatzaileak zarautzen ordezkaritza ofizialik ez izan. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko erakustaldiaren tramitea jakitera emango da udaleko iragarki taulan eta web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Hirugarrena, erreklamazio edo iradokizunik aurkezten ez bada, ordenantzaren aldaketa behin betiko onartutzat hartuko da, berari asko erabakirik hartu beharrik gabe. Hori bai, indarrean sartzeko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu beharko da onartutako testu osoa. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Gloria, arratsaldeon, lehen txandan, zure daitza. Arratsaldeon, proposatutako aldaketa guztiz logikoa da. Bere garaian kontsideratu zen beharrezkoa zela, baina orain gaur egun ez, beraz, ados gaude. Eta aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko gure herriko borondresei. Benetan, eskertzen da egiten duten lana, eta nik uste dut naiz eta beste plenotan esan, ez dago soberan berriro azpimarratzea eta eskerrak ematea. Eskerrik asko, Gloria. Jesus, lehen txandan zure daitza. Bai, arratsaldeon. Ikusten dezuen bezala paraforik entzen deu, besteak beste, guretzat oso garantzitsua da dirulaguntzen araudiak aldan eta objektiboenak izatea. Eta azkenean parafonetan subjektibotasun bat sartzen du, nolabait araudi horretan, eta ikusten genduen egokia zela nolabait eta justua, interesgarri izan edo izitzan, etzalako benetan, nahiko subjektiboa zan zerbait ikustezalako. Hori kontutan hartuta, arlo hauetan lanian dirauten elkarte guztiekin harremanetan ipini ginen, ezer hasi baino lehen, prozesu horretan ikusi izan beraien aldetik ere ondo ikusten zala, alegia parte hartze zuzena eukideu beraiekin, eta horren ondorioz, baia hasi dugu gaur lehenengo hasierako onespena ematen diogun aldaketa honi. Beraz, parafori desagertuko da, ez du eraginik egiten, nolabait elkartei, zarautzen lanian dirauten elkartei, eta gardentasun gehiago ematen dio baita ere araudiaren aplikazioari. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandako beharrik, bozkatu egingo dugu beraz, 9. puntua. Gizarte zerbitzuetako dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoen ordenantzaren aldaketari hasierako onespen ematearen aldeko bozkak. Hau batez onartzen da. 10. puntua jarraian. Zarauzko udalaren jabetzako lokalak, eraikinak eta bide publikoko elementuak garbitzeko zerbitzua. Amaia, mesedez. Espedientea aztertuta eztabaidatu ondoren lurraldeko informazio batzordeak honako irizpena egite erabaki du. Udalak espediente bat ireki du Zarauzko udalaren jabetzako lokalak, eraikinak eta bide publikoko elementua garbitzeko zerbitzua prozedura ireki bidez adjudikatzeko. Administrazio klausulen agiriak eta baldintza teknikoen agiriak xedatutakoaren arabera. Ikusita kontratazio horretarako administrazio klausulen agiria eta baldintza teknikoen agiria, bai eta lurralde arloko informazio batzordeak emandako irizpena ere, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehena, Zarauzko udalaren jabetzako lokalak, eraikinak eta bide publikoko elementua garbitzeko zerbitzua kontratatzeko administrazio klausulen agiria eta baldintza teknikoen agiria onartzea. Bigarrena, kontratu hori adjudikatzeko deialdia egitea, prozedura ireki bidez eta gehienezko lizitazio prezio hauetan.
ohiko ordutegia orduko prezioa 57 euro bez barne. Igande jaiegun edo eta gaueko ordutegian orduko prezioa 51,50 euro bez barne. Aurreko prezio guztiak gehienekoak izango dira. Hortaz, lizitatzaileek prezio horiek beherantz hobetzeko aukera izango dute. Lizitazio prezioa gainditzen duen eskaintzarik ez da onartuko. Lizitazioari prezio hau jarri zaio. Urteko 2.592.874,75 euro bez sartuta. Kopuru hori zerbitzuaren urteko gutxi gora berako kostua da eta hor sartuta egongo dira zerbitzutik sortutako gastu guztiak. 3. Kontratuaren prezioa ordaintzeko udala konpromisoa hartu du zerbitzu honek eragindako hurrengo ekitaldietako aurrekontuetan behar adina kreditu jartzeko. 4. Kontratazio espedientean nahitaezkoak diren gainerako izapideak betetzea eta lizitazioa Europar Batasunaren aldizkari ofizialean eta kontratatzailearen profilan argitaratzea. 5. Tokiko gobernu batzarraren esku uztea kontratuaren lizitazioari eta gauzatzeari dagozkion tramite guztiak, Aprilaren 2/7/1995 legeak tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituenak 24 artikuluan xedatutakoaren arabera. Eskerrik asko, Maia. Eta 10. puntu honen inguruko xetasun gehiago jakiteko, Iban San Martin obra eta zerbituen zinegotziari mago diotitza. Arratsaldeon, Iban, egin zunean. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, Xavier. Idazkariak azalduen moduan, gaurko osoko bilkuran onartzera dakartzagu udal jabetzako erekinen garbiketa zerbitzuaren pleguak, eta beraz, zerbitzu honen kontratazio prozesuari hasiera emango diogu. Kontratu hau 2 urtetarako izango da, eta gaur egun udalak dituen zerbitzu guztien artean handiena da. Bai aurrekontuaren tamainagatik, eta baita lanpostuen kopuruagatik. Lizitaziorako aurrikusitako aurrekontua, idazkariak esan duen bezalaxe, oinarria ia 2.600.000 eurokoa izango da. Eta egungo zerbitzutik 45 langile subrogatuko dira. Eskerrik asko, Iban, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan zure daitza. Bai, arratsaldeon. Kontratu handi eta beharrezkoa dau, eta nik kirol zinegotzin izen einean, bai, aipatu nahiko nukela, milaka zarauztarrek egunero disfrutatzeuen eraikin baten inguruan hitzaiteko, dela gure kiroldegia. Kontratu hau inbitartian, bai, herrilaneko teknikariak eta kiroletako teknikariak elkarlan onian egon dira, Zarauzko kiroldegiko benetako beharrak identifikatu eta garbitasuna eredu eraginkorrago batian egokitzeko. Eta zentzu horretan, bai hitzartea erabili nahiko nukela, eskerrak emateko, baita ere kiroletako teknikariei, indako elkarlanagatik eta indako lanagatik. Eta lan tekniko horre, bi gauza garrantzitsu nik uste albidetuko itula. Alde batetik, kiroldegi egunero erabiltzeuen erabiltzaile edo pertsona guztientzako gune garbi, seguru eta osasungarri bat izaten jarraitzia kiroldegi hau, eta bigarrenengoa izango litzake beharrezkoak ez diren kostuak edo zereginak ezabatzia. Eta zentzu hortan, gure ustez, honeak arridan kontratu hau aurreko baino hobiagoa da eta eraginkorragoa da. Orduan, eskertu besteik ez, eta zoriondu, bai Ibani eta bai herri laneko teknikari guztiei egindako elkarlanagatik, eta besteik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio. Lehen txandan, Ainara, arratsaldeon, zure daitza. Bai, arratsaldeon. EH Bilduk beti defenditu izan du zerbitzu publikoen publifikazioa, eta uste du udalaren esku egoteak kalitate handiagoa, gardentasun handiagoa eta langileen lan baldintzak bermea ekartzen dula. Ez da soilik aurrekontu kontua. Publifikazioak herritarren konfidantza sendotzen du, udalaren esku hartzea gardentasunaren eta kontrol publikoaren bermea delako. Aurreko lizitazioa egin zenean ere 2023an zerbitzu hau publifikatzeko azterketa egitea eskatu genuen. Eta oraingoan berriz ere eskaera berdina egiten dugu. Zerbitzua publifikatzeak onurazko ekarriko lituzke. Kostu ekonomikoa txikiagoa izan liteke, egiten den lanaren kontrola udalak izango luke eta langilek lanbaldintza duinagoak eta segurtasun handiagoa izango lukete. Gutxienez, gaia aztertzeko modukoa dela uste dugu eta horregatik berriz egiten dugu eskaera berdina. Ezin dugu bukatu guk eskatzen dugun publifikazio hau prozesu honek konplexutasun handia dakala. Ibanek esan duen bezala, 45 langile publifikatzea ez da erresa, administrazio prozedura luzeak egin behar dira, plantilla organiko egokitu eta aurrekontua berrantelatu behar dira. Horrez gain, zerbitzua zuzenean kudeatzeko beharrezkoa da barne egitura sendoa, koordinazio teknikoa eta baliabide materiala udalak bere gain hartzea.
Horrek denbora eta planifikazio arduratsua eskatzen du. Horregatik uste deu azterketa honekin hasteko garaia dela. Lizitazio honetako zerbitzua optimizatzeko lanketa bat egin da, kostua asko igo ez dadin. Baina optimizazio honek langilei aldaketak eragingo dizkie, eta lan baldintzak bermatuta egongo direla ziurtatzen bada ere zalantzak sortzen dizkigu. Ez gaude lizitazio honen aurka. Azken batean funtsezkoa den zerbitzua bat delako, eta ezin delako eten, baina ezin dugu aldeko botoa eman beste era batera kudeatuko beharko litzatekela uste dugulako. Edo gutxienez, publifikazioaren azterketa egin beharko litzatekela uste dugulako. Beraz, gure botoa abstentzioa izangoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ainara. Iban, lehen txandan, zure daitza. Udalak urte luzez izan du konpromiso irmoa. Sektore honetako langileen lanbalditzak hobetzearekin. Eta bete izan ditu sinatu diren hitzarmen guztiak. Oraingo plegutan ere, hitzarmenaren edukia eta eguneraketak modu integralean txertatu dira. Langileen eskubideak bermatzeko eta kontratuaren kostua benetako egoerara egokitzeko. Kontratu honen prestaketa prozesuan, udaleko zerbitzu teknikoak lan sakona egin dute. Aztertu dituzte, bai gaur egingo egoera eta beharrak, bai etorkizun hurbilean aurreikusten diren aldaketak. Lan horri esker kontratua benetan behar den zerbitzua egokitu da. Ez da kopia-pega bat, automatiko bat aurreko kontratutik, baizik eta zerbitzuaren eguneratze egitekorik azterketan oinarritu den proposamena. Analizi horretan, jasotako ondorietako bat izan da, zenbait eraikin eta instalazioetan egokitzapenak egitea. Inaxok aipatu duen bezalaxe, adibidez, Aritz Batalde kiroldegian egin den bezala, udal eraikinetako bulegoetan eta komun autogarbigarrietan hain zuzen. Izan ere, erabilera mailak aldatu dira, ordutegiak zabaltzen edo aldatzen dira, eta erabiltzaileen fluxuak ere handitu eta txikitu egin dira zeinbat guneetan. Horre guztiak, garbiketa zerbitzuaren antolaketa berrikustea eskatzen zuen, eta hori egin da. Pleguetan modu ordenatuan jasotako berrantolaketaren bidez. Argi utzi nahi dut, berrantolaketa hau ez duela inolaz ere langileen lanordu kopurua murrizten, ez da soldatak ere. Aldaketak zerbitzua optimizatzeko izan dira soilik. Gaur onartuko ditugun plegoetan jasotzen da kontratu berriaren ordu kosteen egitura, eta prezio ezberdin izango dira. Leno Amaiak idazkariak andereak esan duen bezalaxe, 57 euro orduko lanaldi arruntetan eta 51,50 euro orduko igandetan, jaiegunetan eta gaueko txandetan izango da. Kostu hauek, hitzarmen kolektiboan eta sektorearen egungo egoeran oinarrituta kalkulatu dira, eta bermatzen dute kontratuaren marko ekonomikoa egokia eta bideragarria izango dela esleipen aldirako. Laburbilduz, gaur aurkezten ditugun pleguak serio eta arduraz egindako lan baten emaitza da. Horregatik, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik egiten duen balorazioa oso positiboa da. Eta ez dut aipatu gabe utzi nahi, horren inguruan eginiko lan handia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Iban, bigarren txandarako aukera, bai Naxio, zure daitza. Bai, nik apunte txiki bat iterren. Zalantzak adierazi dituze garbitzailean egoeragatik, eta nik uste esan behar dela, dela gutxi sinatu dela hitzarmen kolektibo berri bat, eta nire galdera duda izango litzake, ea langilean eta enpresan arteko hitzarmen kolektibo berri batek ez badizue zuen zalantzetatik ateratzen, ez dakitela benetan zerrekateako izuen zuen zalantzetatik. Ez dakit, karri berdan honea pertsona bat esatea ondo daudela, edo ze behar dazka zuen. Eskerrik asko Naxio, bigarren txandan, ez? Bozkatu egingo dugu beraz, 10. puntua. Zarauzko udalaren jabetzako lokalak eraikinak eta bide publikoko elementua garbitzeko zerbitzuaren aldeko bozkak. 12. Abstentzioak 8 onartu egiten da. Hamaikagarren puntua. Zarauzko 1.1 talde zaharra birgaitzeko plan bereziaren 7. aldaketa, 05 eraikuntza unitateari dagokiona, behin betiko onespena ematea. Amaia mesedez.
2025ko abuztuaren 4an, Carlos Arguiñano Promociones SL sozietateak proposamen bat aurkeztu du Aldezarreko plan bereziko E05 eraikuntza unitateko fitxean jasotako antolamendu xehatua aldatzeko. Nagusia 19. Asmoa da E05 eraikuntza unitatearen patioaren inguruko sestra aldatzea, gehienez 10,43 metroko kotaraino igota. Sestra berri hori bat dator kale nagusiko 19 finkaren eta aldamenekoaren kale nagusia 17 patioan dagoenarekin. 2025ko irailaren 29an tokiko gobernu batzarrak hasierako onespena eman zion Zarauzko bat Aldezarra birgaitzeko plan bereziaren 7. aldaketari. Iragarkia 2025ko urriaren 7ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta egun bereko Diario Basko egunkarian argitaratu ziren. Horretarako emandako epean ez da alegaziorik aurkeztu. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailak eta kultura eta hizkuntza politika sailak nahitaezko txostenak egin dituzte. Behin betiko onesperaren aldekoak dira txosten horiek. Hirigintza eta ingurumen departamentuak dagokion txostena egin du. Gaia aztertu ondoren lurraldeko informazio batzordeak botoekin, baina ez ditu jartzen, udal batzarrari honako akordio hau hartzea proposatu dio. Azpixan daude botoak. Aurrena, Zarauzko bat Aldezarra birgaitzeko plan bereziaren 7. aldaketa, E05 eraikuntza unitateari dagokiona, behin betiko onartzea Carlos Arguiñano Promociones SL proposatutakoa da. Bigarrena, behin betiko onartutako dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko plangintza erregistroa bidaltzea. Eta hirugarrena, behin betiko onespenaren erabakiaren eduki osoa hirigintza arauekin batera Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean argitaratzea. Onarpenaren iragarkia lurralde historikoan gehien saltzen den egunkarian argitaratzea. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu, ez, bozkatu egingo dugu beraz, 11. puntua. Zarauzko bat Aldezarra birgaitzeko plan bereziaren 7. aldaketa E05 eraikuntza unitateari dagokionari behin betiko onaspena emateren aldeko bozkak, 12, abstentzioak 8, onartu egiten da. Jarraian 12. puntuari helduko diogu. Udalaren titulu artesonaekoak diren eta lurzoruaren udal ondarea osatzen duten antolamendu definituko esparruko ODE 17 milioi egiezi multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besteren du eta bertan etxebizitza libreak eta babes publikokoak sustatzeko lehiaketa adjudikazioa. Amaia, mesedez? Udalak espediente bat ireki du Zarauzko 2025ko ekainaren 24an egindako bilkuran. Udal batzarrak erabaki zuen udalaren titulartasunekoak diren eta lurzoruaren udalondarea osatzen duten antolamendu definituko esparruko 17 milioi egiezin multzoko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besteren du eta bertan etxebizitza libreak eta babes publikokoak sustatzeko lehiaketari hasiera ematea. Zegokion plegua onartzea eta prozedura irekiaren deialdia egitea. Lizitazioen iragarkia Zarauzko udaleko kontratatzailearen profilean argitaratu zen. Eskaintzak aurkezteko epea 2025ko abuztuaren 25ean amaitu zen eta epe horretan honako enpresek aurkeztu zuten berea. Amena Barretxegintza Berria SL eta UTEan Viuda Design CSL, Enpresa Konstruktora Urbelan SAU eta Promociones Lekueder SA. Urriaren 14an egindako ezohiko bileran balorazio mailak zekartazaleren emaitza onartu zuen hirigintza eta ingurumeneko departamentu buruak egindako txostena kontuan izan ondore. Bi kartazaletan enpresa bakoitzak ateratako puntuazioa bertan tauletan zehazten dena izan da. Hori horrela, balorazio maila proposatu zuen pleguetan zehaztutako dokumentazioa eskatzea eta hain zuzen ere eta hau zuzen entregatuz gero Viuda Design CSL, Enpresa Konstruktora Urbelan SAU eta Promociones Lekueder SA enpresen arteko uteari adjudikatzea honako lehiaketa hau. Udalaren titulartasunekoak diren eta lurzoruaren udal ondarea osatzen duten antolamendu definituko esparruko 17 milioi egiezin multzoko 1 eta 3 partzelak bertan etxebizitza libreak eta babes publikokoak sustatzeko. Aipatutako guteak horretarako emandako epean zuzen aurkeztu du dokumentazioa. Aurrekoa kontuan izan da, espedientean dagoen dokumentazioa eta lurralde batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, udal batzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Viuda Design CSL, Enpresa Konstruktora Urbelan SAU eta Promociones Lekueder SA enpresen arteko uteari adjudikatzea, utea milioi, honako lehiaketa. Udalaren titulartasunekoak diren eta lurzoruaren udal ondarea osatzen duten antolamendu definituko esparruko 17 milioi egiezin multzoko 1 eta 3 partzelak bertan etxebizitza libreak eta babes publikokoak sustatzeko. Kontratuaren baldintza gauzatzepeak eta ordaintzeko modua lizitazioaren oinarri izan diren baldintza pleguetan adierazitakoak izango dira.
Eta bat etorriko dira adjudikaziodunak egindako eskaintzarekin, pleguen aurka ez doan guztia. Kontratuaren prezioa eta ordainketak, lizitazioaren prezioa 12.196.995,86 eurokoa izango da, zergen aurretik. Ordainketak, kontratuko zergak ezarri aurreko prezio osoa onala ordainduko da. 5.404.805,52 euro, bigarren eta laugarren partzeletako ekipamenduak eraikitzeko eta urbanizatzeko obrak entregatutakoan. Bai eta, lehenengo partzelaren behiko solairuko lokala ere autobus geltokiko ekipamendu gisa gaituta. 6.762.164 euro zergen aurretik eskudirutan. Kontratuaren iraupena eta gauzatze epea, baldintza pleguetan esarritakoaren kalterik gabe eta epe nagusiak onakoak izango dira. Udal brigadaren pabiloia eraisteko proiektua gehienez 4 hilabeteko epean aurkeztuko da. Transmisio eskritura publikoan formalizatzen denetik zenbatzen hasita. Eraispen proiektu aurkeztu ondoren, obrei ekin beharko zaie gehienez hilabete bateko epean. Udala proiektu onartzen duenetik zenbatzen hasita, beti ere udal brigada kokaleku berrira leku aldatu bada. Eremuko eraikin guztietan oinarrizko proiektuak obra lizentziaren, ekipamenduaren eta garajen jarduera lizentzien eta udaletxe bizitza tasatuen behin-behineko kalifikazioaren eskabidearekin batera, gehienez ere 6 hilabeteko epean aurkeztuko dira, transmisio eskritura publikoan formalizatzen denetik zenbatzen hasita. Eraikinak egiteko proiektuak gehienez ere 4 hilabeteko epean aurkeztuko dira, eraikuntza lizentzia lorten denetik hasita. Exekuzio proiektua aurkeztu ondoren, obrei ekin beharko zaie gehienez ere hilabete bateko epean. Udala proiektua onartzen duenetik zenbatzen hasita eta horrela proposatutako obrak exekutatzeko epea zenbatzen hasiko da. Obrak hasteko egintza hasierako aktan jasoko da, Zarauzko udaleko ordezkari bat bertan dela eta data hori izango da obra exekutatzeko epeak zenbatzekoa. Higiezin multzoko obrak egiteko gehienezko epea 24 hilabeteko izango da, edo hala badagokio adjudikaziodunak proposatutako eperik txikiena, obra hasteko aktaren egunetik zenbatzen hasita. Epe horretan adjudikaziodunak eraikina eraikitzeko obrak amaitu beharko ditu. Obra bukatutakoan honako hauek eskatu behar ditu. Lehenengo eta 3. partzeletako eraikuntzaren lehen okupaziorako lizentzia eta udaletxe bizitza tasatuaren behin betiko kalifikazioa. Gehienez ere hilabete bateko epean. Etxe bizitza tasatuak gehienez ere 3 hilabeteko epean entregatuko dira, behin betiko kalifikazioa ematen den egunetik zenbatzen hasita. Udal ekipamenduetako obraren eta urbanizazio obra osagarrien hartzea, aurreko paragrafoan adieraztako lehen okupazioko lizentzia eskatzearekin batera eskatu beharko da. Bigarrena, adjudikaziodunak dokumentu administratiboan formalizatuko du kontratua eta ondoren dagokion salerosketa eskritura publikoa sinatu beharko du. Eskerrik asko, Amaia. Gai honen 12. puntu honen inguruko azalpen gehiago jasotzeko, Garbine Jarbide hirigintza zinegotziari emango diotitza. Arratsaldeon Garbine, nahi dezunean. Eskerrik asko, Xabier, arratsaldeon guztioi. Gaur onartzera goazen adjudikazio hau izpide izan genuen ekaineko osoko bilkuran bertan onartu genitulako pleguak eta naiz gehiegi luzatuko. Iazko udan 32.000 eremuko plan orokorren aldaketa puntuala onartu genuen eta geroztik etengabe lanean ongea eremu hori garatzeko pausoak emateko. Partzelazio proiektua onartu genuen baita ere osoko bilkura hontan Amilobiko eremuarena, bertan aurre ikusten da etxe bizitzak egitea, autobus geltokia, lehen ere azaldu genuen bezala, eta bai autobus geltokiari, alboan daukan tren geltokiari eta herriari orokorrean zerbitzua emango dion aparkaleku publikoa. Zarauzko sarreratik gertu eta egoki izan daitekena kotxea utzi eta erdigunera oinez edo hiribusean edo beste trenez joateko. Beraz, lanian jarraitzen dugu, hiritai dagokionez ere hitzarmena adostu dugu dagoeneko Eusko Jaurlaritzarekin, bertan 150 alokairu babestuko etxe bizitza eraikitzeko eta 100 zuzkidurako bizitoki, beraz hiritak ere badarama bere martxa eta Amilobin gaur onartuko dugun adjudikazio honekin pauso garrantzitsu bat emango dugu. Idazkari Andreak adierazun bezala, prozedura hontan bi eskaintza jaso ditugu.
eta pleguetan jasotako irizpideen baitan aztertu dira, alde batetik eskaintza teknikoa eta bestetik eskaintza ekonomikoa. Eta bi balorazio irizpideetan ere, zarautzaldi baterako enpresa elkarteak aurkeztutako proposamena gailendu zaio Amenabarretxegintza berriak enpresak aurkeztutakoari. Beraz, kontratazio mailak ala proposatuta, idazkari handerak adierazten bezala, errekeritu zaio beharrezko dokumentazioa aldi baterako enpresa elkarteari, egoki aurkeztu du, eta gaur dagokigu guri osoko bilkuran adjudikazioa onartzea eta martxan jartzea prozedura. Eskerrik asko Garbine, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan, zura daitza. Bueno, adjudikazio onarpen hau, legealdi honetako hirigintza eta ekonomia arloko eragiketa garrantzitsuenetariko bat izango, dudik gabe. Eta gure ustez proiektu honek 3 gauza oso garbi adieraztitu edo esan nahi ditu zarautzentzat eta zarauztarrentzat. Lehenengo izango litzake, sarrera historikoa dela, udalantzat, 6 milioi euro baino gehiago lortu gaitu diru kontzeptuan. Baldintzagiriak 12 milioi euro baino gehiago lizitazio prezioa esartzeu, eta hortik 6,7 milioi euro jaso gaitu udalak dirutan, zuzenian. Zaila da zifra hori benetan mahai gainean jartzia. Diru sarrera horiekin, udalak finantzatu ahal izango ditu hainbat proiektu ezberdin, beharrezkoa diena zarauztarrentzat. Adibidez, padel pista berriak astin, belar artifizialeko futbol zelai berri bat, astin lusailak erostia kirol ekipamentuak haunditzeko, eta hau kirolai dagokin ez bakarrik. Guztia zitzaitean badu, aurparkiak berritzia edo estalpe berria jartzia, Santa Clarako konbentua baitare berritzia edo eta Malekoiko soladura itia. Eta garrantzitsuena, koste zerokin. Bigarren izango litzake, Zarauzko familientzako etxebizitza gehiago itiala, bai tasatu eta bai libriak. Proiektuak udal etxebizitza tasatu eta eraikin etxebizitza libriak eraikitzea aurre ikusteu, eta honek premia nabarmen mati erantzuteio. Zarautzek etxebizitza gehiago behar dula, lehen Xabierekin ondo itzen daun bezala. Etxebizitza babestu behar du, bai, baina baita ere behar duen lehen aipatu ditudan proiektu horietako finantzazioa. Eta hirugarrengoa izango litzake udalantzako kostuik gabeko ekipamentuak eta inbertsioa baita ere, irizpena jasotzen bezala udalak kontratu honekin jasoko lukelako autobus geltoki berri bat. Eta hau guztia laburbilduz esango nuke ekipamentu publiko gehiago, urbanizazio gehiago eta zerbitzu gehiago lortuko ditugula zero kostukin zarauzentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Inazio. Grazi, lehen txandan zure daitza. Arratzaldeon, aipatu zuen bezala, Amilubiko proiektuan beste pauso bada gaurkoa. Eta Amilubiko proiektua behin betiko onespena eman zitzaion 2024ko uztailean, eta 2025ko ekainean lur publikoak enpresa pribatu batei saltzeko lizitazioan plieguak onartu zian. Gaur lizitazio horren ondorioz, Amilubiko lur publikoak enpresa pribatu bati esleitzia ekartze zuen. Argi utzi nahi deu, gaurko puntua ez dela tramite administratibo huts bat. Gaurko puntua udalerrian lur publikoak behin betiko esku pribatuta pasatzeko pausua da. Eta horregatik berrirore gure bozka ezezkoa izango da. Eta arrazoi arresa eta garbia da. Amilubiko lur guztiak udarenak dira. Hau da, herritarrena. Zarautzen dakaun, etxebizitzan arazo handia ikusita eta aipatu ezue bilok ordenantza fiskaletan, ez dugu lertzen lur publikoa etxebizitza pribatuak iteko erabiltzea. Zehatzago esan da, proiektu hontan, gaurko esleipenak planteatzen duna, etxebizitzan banaketa 30-70 da. 20 etxebizitza tasatu inguru eta 45 inguru libre. Hau da, gehiengoa etxebizitza librea izangoa. Eta hau ez dugu abestuko. Etxebizitzan egoera larria ikusita eta honen aurrian, ez da nahikoa etxebizitza berriak eraikitzea. Haure bai, eztabaidatu ezue. Azken urtetan eraikitzeko puro handia dan arren, presioa gora iten jarraitzeu Zarautzen. Eta hau ez da harro eoteko datua. Zarautz, Gipuzkoako metro karratu garestiena edo garestienetakoa dakan herria da. Horregatik gogorazi nahi deu, udabatzar honetan, otsailean, aurre atasan mozioa. Hau da beste hanka bat etxebizitzan arazoai aurre egiteko. Zarautz zona tentsionatu izendateko eskatesan mozio aurre ateazan.
Eta 9 hilabete pasadia eta hau gu dakigula behintzat geldik dago. Ez dugu lertzen urtebeten gutxi gora bera aurrera pausoik ez ematia egoera honetan. Zerren zai gaude zona tentsionatu izendatzeko Zarautz. Arazonen aurrean neurriak hartzeko garaia da, eta hobeto esan da ja berandugoaz, eta legiak albidatze izkigun forma guztiak erabili behar ditugu. Horietako bada zona tentsionatu izendatzeana. Bestetik aipatu nahi baita autobus geltokia eta errotaziteko aparkalekuak aipatu dituzuen bezala. Eta honen aurka ez daude, baina ez dugu uste bide zuzenidanik horien truke herrian lurrak saltzia. Finantzaketa lortu behar da, bai, hau badakigu. Baina soluzioa ez dugu uste lur publikoak etxebizitza pribatu iteko saltzia danik. Bai beste bide batzuk, eta hori Zarautzen zehar itean hainbat obretan ikuste dugu. Lur publikoa saldu gabe, gauzatu dira obra horiek. Horregatik hemen ere beste aukera bat bilatu beharko ditzakela iruditzen zaigu finantzaketarako. Honekin lotuta galdera batzuk etortzen zaizkigu burura. Benetan Zarautzen horrelako autobus geltoki bat egiteko lur publikoa saldu behar ditugu. Eta errotazioko zenbat aparkaleku behar ditugu horrek lur publikoak saldu eta bertan etxebizitza pribatuak itea ahalbideratzen badu. Eta horrela agian lur publikotan etxebizitza publikoak izango genituzke. Galdera horiek erantzun da jakingo genuke. Hone guztiak zer pentsatu emateigu, eta horregatik gaurkoan de gure botua ezezkoa izangoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko garazi. Garbineri txanda eman aurretik, nik idazkari andereari kontsulta egin nahi nioke zure baieztapenak entzun ondoren. Eta galdera da, besterentze eragoazen partzelak dira 1 eta 3. 2 eta 4, zer gertatzen da 2 eta 4 partzelekin? Eskerrik asko. Erantzunen bidez. 2 eta 4 udalaren adia eta udalarenak izaten jarraitzuko dute. Ez den nik esan. Idazkari andereak esan du. Orduan nik esango banu, baina zalantzan jarriko zenukete, horregatik nahi izan dut idazkari andereak esatea. Ez dugu lurra salduko autobus geltokia egiteko, udal partela izaten jarraituko baitu. Eta horrela esan dezun guztia. Eta orain hitz emango diot Garbineri lehen txandan. Zuria da hitza. Bueno, lehen esan duan bezala, adjudikazio honek bere biziko garrantzia dauka Zarautzentzat oso garrantzitsuak diren azpiegitura ahalbidetuko dituelako. Baina autobus geltokia aparkalekuaz eta 21 etxebizitza tasatu ez gain, lehen inaixok adierazi duen bezala, udalak 6 milioi tardiko diru sarrera batzuk izango ditu, beste hainbat eta hainbat inbertsio egitea ahalbidetuko dutenak. Zarautz eta zarauztarren bizikalitatea hobetzeko bideratuko ditugunak. Diru sarrera horiek berehala gauzatuko dira eta 2026an bertan inbertsioak egiteko eskuragarri izango ditugu. Eta eraiki beharreko azpiegiturak adjudikazio dunak eraikiko ditu pleguetan jasotako epeetan. Hau da, datorren udan brigadaren eraikina ere esteko lanak martxan izango ditugu, 2027 urte hasieran gainerako obrak hasita egongo dira, eta dena ondo bidean, 2029an amaituta egongo dira etxe bizitzak, aparkalekuak, eta Zarautzek eta Zarauztarrok merezi dugun autobus geltokia. Garraio publikoaren aldeko apostu sendo eta argia Zarauztarrontzat oso garrantzitsua, baina eskualde mailan ere bere biziko garrantzia izango duena. Trenak eta autobusak puntu horretan duten loturak orain baino azpiegitura egokiagoak izango baititu, eta horrek zerbitzuak indartzeko aukera ere ekarriko duelako. Eskerrik asko Garbina, bigarren txandan, Inazio, zura ditza. Bai, bueno, Bilduk esan du aurrera pausoak ez gela ematen, eta hementxe aurrera pauso bat, 20 etxebizitza tasatu berri, eta baita ere, aurrea ingoan iritako etxebizitza publiko danak. 230 izango jala, hori edia benetako aurrera pausoak. Arretaz, entzun dizuet, eta nik uste benetan gaur berriro ere, oiko egia dan akatz batian eritzen aizatela. Dala ideologia eta kudeaketa bilak nastia. Lurzoru publikoan etxebizitza babestua itia bakarrik, oso polita da, itxura oso dauka, paper gainean oso itxura polita,
Baina, oain, errealitatea jetxiko gea. Zuek 6 milioi euron aurka zaudete. Zuek zaudete padelpistan aurka, kirol ekipamentu berrian aurka. Zaudete irisgarritasun hobekuntzan aurka, ekipamentu berrian aurka. Eta auzo eta zerbitzutako inbertsioan aurka zaudete. Zuek ez dezue etxebitza pribatuan aurka boskatzen. Zuek boskatzen zue Zarautzeko udalak errekurtsuak eukitzean aurka. EH Bildu dio, eredu hau ez dela baliozkoa, ez? Lur publiko bat, enpresa pribatu bat izaltzia, baina beste herri batzuetan zuen postura ez da berdina. Adibidez, EH Bildu ados dao, hau bat esun hartu dalako, askoitian ideak ez ederra etxia, salmenta pribatura, etxe publiko bat, lursail publiko bat, salmenta pribatura onartziakin. Eta hor, inorek ez du ezer esaten. Eta hor gainatzuen inungo finantzaketa estraik lortu, idakidan ez. Baina hemen ez. Badakigu eslogan batzuk oso polita dela eta oso ondo datzi dela eta etxebitza publikoak bakarrik itia dela erantzuna. Eta nire galdera da, zeineko ordaintzitu Zarautzen beharrezkoa dian proiektu danak. Hemen lortuko den finantzaketa da Zarautzen aurrekontuan 15%. Ea nundik lortu dezakeun olako finantzazio bat. Zenik uste gaur egun indikan euroak zerutik ez diala eritzen. Gu gaur irtenbide on bat ekartzo dime gaina. Dala, etxebitza tasatua, etxebitza libria eta diruzarrera historikoak kombinatzeitun irtenbide bat. Eta, lehen esan deten bezala, zero zor, Zarautzentzat. Hori, kudeaketa da, eta zuena eslogana. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio, bigarren txandan, Garazi, zura ditza. Bueno, lehenengo eta behin, puntu hontan esan, 1 eta 3 partzelataz hitzaiten aiga, eta 2 eta 4 partzelak ingoia, 1 eta 3 salduko lako. Hori lehenengo eta behin. Eta bigarrena nik aipatuko izut, benetan zerren aurka gauden. Eta motxian esango izut. Lur publikotan, etxebitza pribatuak itian aurka gauden. Zarautzen, noski. Ni Zarautzen hau behintzat ez dakit zununtza den. Vale, eskerrik asko. Zehaztu badegu 1 eta 3 partzelak besterentzen dirala 2 eta 4 partzelatan, udal jabetzako partzelatan eraikitzeko eraikiko dena, ekipamendu horiek, izan da hain zuzen ere kontrakoa esan dezulako. Amilubi osoa salduko dula udalak, besteren duko dula, eta ez da horrela. Eta argi utzi nahi dut, bigarren aldiz, ez dala zuzena esan dezuna. Ez dala zuzena esan dezuna. Beraz, horrelako esloganekin aurrera joan aurretik, garbi utzi zuek Irita Amilubi ekimen honen aurka bozkatzen dezutela. Zarauzko lurperapenaren irtenbidea dan ekimenari aurka bozkatu zeniotela. Bai, Jon, aurka bozkatu zeniotela. Autobus geltokeari ez bozkatzen diozuela. Aparkaleko publikoari ez bozkatzen diozuela, eta 230 etxe bizitza publiko alokairuan izango diena zarauztarrentzat eta aurrenko agintaldian gozatuko direnen aurka bozkatzen dezutela. Autobusak hartu eta trenak bezala edo montatzezea eta martxa hartzen dezu edo geldirik gehatzen dira trenak eta autobusak. Kasu honetan, autobusa hartzen dugu, udal gobernuak, eta autobusean bagoaz, ez zaituztegu espero. Bigarren txandan, Garbina zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, nik azpimarratu nahiko nuke berriz ere hartzen dugun erabaki honek mugikortasun jasangarrien inguruan ematen duen aurrera pausoa. Esan bezala, bereziki garrantzitsua da komunikazio azpiegituren aldetik Zarautzek lortuko duen onura, batez ere garraio publikoaren ikuspegitik. Gaur egungoak baino azpiegitura duinagoak, trenaren eta autobusaren arteko lotura indartzea ekarriko duelako. Baita ere, autopistako irteeratik gertu, erabat herrigunean sartu gabe kotxe guzteko aukera emango duelako, eta bertatik oinez edo herribusean aipatu den bezala, edo trena hartuta herrigunera joteko aukera. Eta hori guretzat da biziki garrantzitsua. Bestetik, etxe bizitzan inguruan berriz esango dut, askotan esan dut pleno hontan, eta badakit zeizuela gustatzen zerrenda ateratzea, baina udal gobernuenek 2016an etxe bizitza plana onartu zunetikan egin duenak, pareko gutxi izango ditu inguruan, baldin badauzka.
Zarautzek etxe bizitzari dagozkion ez dituen beharrak aintzat hartuta egin genuen 2016an plan hori, etxe bizitza plan hori, eta hau da beste pauso bat etxe bizitza plan hori betetzeko, ez da handiena, 21 etxe bizitza tasatu dira, ez da eman deguna handiena, baina beste pauso bat da. 50 etxe bizitza babestu aldapetan, 232 Xalberdin iparraldean, 332 Inurritzan, 322 Xalberdin hegoaldean, 25 Lanpardon, 230 Hiritan, hori da etxe bizitza plana. Aurten bukatuta izango ditugu, 248 etxe bizitza babestu. 248 zarauztar familiak aurten bukatuta ja bere etxe bizitza babestua. Datorren urterako dagoeneko izango dira 676 Xalberdin bukatzen den momentuan. 676 zarauztar familiak datorren urtean dagoeneko izango dute etxe bizitza plan horren baitan etxe bizitza babestu bat. Epe labur ertainean beste 276 izango dira, lehen aipatu ditugun, Lanpardoko 25 etxe bizitzak eta Hiritako 230. Eta hori dena gutxi ez balitz, 6 milioi eta erdi jasoko ditugu, zarauztarren beharrak asetuko dituzten beste inbertsioak egiteko. Eta Inexok esan duen bezala, dirua zerutikan ez da erortzen, eta zuek esan dezute beste finantzazio modu batzuk aurkitu daitezkela, 6 milioi eta erdiko finantzaketa bat ez da lortzen erresa, nik uste hori denak gehala jakitun. Zuek kontuak egiten dituzute, nahi zuten bezala. Hirita Milubi eremu bat da, plan orokorrean, eta hor daude, 48 etxe bizitza libre, eta 151 babestuak. Beraz, horiek dira ratio egokiak. Gune tensionatu izendatzeko prozedura, helduko diogu, heldu behar dan momentuan, dakizuten bezala, hirigintzan prozesu asko dauzkagu, plan orokorran aldaketak, eta bat eta beste, eta dagokion momentuan, espediente hori irikita dago, eta helduko diogu. Horrek ez du konponduko zarauzko etxe bizitzan arazoa, baina, bueno, beste pausoak guk pauso denak eman nahi ditugu, eta emango ditugu. Baina indarrak jarri behar dira eraginkorrenak izango dian soluzioetan. Eta nik uste azkeneko 10 urte hauetan hori egin dela, eta datorren urtean 676 etxe bizitza babestu izango dela emaitza bikaina. Eta ulertzen dut, zuek honen aurka egotea, eta zuei honek min egitea, oposizio ikuspegi hortatikan, udal gobernuak gauzak ongi egiteak eta olako berri honak ekartzeak ez dizulako mesederik egiten. Ez dizuen mesederik egiten, daukagun bide horri honek ematen dituen emaitzak honea ekartzeak. Ikuspuntu hortatikan ulertzen dut zuek honen aurka egotea. Baina zarauztarron ikuspuntutikan nik uste ezin dela ulertu. Benetan garrantzitsua da gaur hartzera guazen erabakian, baietz esango diogulako zarautzen etorkizunari. Bai mugikortasun jasangarriari, bai etxe bizitzari, bai zarauztarrentzako inbertsioak egiten jarraitzeari, eta bai zarautzi. Eskerrik asko Garbine, eta bigarren txanda bukatuta, bozkatzera goaz, 12. puntua. Udalaren titulartasunekoak diren eta lurzoruaren udal ondarea osatzen duten antolamendu definituko esparruko ODE-17 3 milioi egizi multzuko 1 eta 3 partzelak prozedura irekiaren bidez besterendu eta bertan etxe bizitza libreak eta babes publikokoak sustatzeko lehiaketaren adjudikazioaren aldeko bozkak, 12. Aurkakoak 8. Onartu egiten da. Eta honekin 13. puntura iristen gera, eskari galderen txanda. Ikarazi, berkatu, Eider, zure aita, arratsaldean. Bai, arratsaldean. Motxean ingo dut. Duela bilabeteko plenuan bukaeran galdetu genuen trena lurperatzeari buruzko zehazki bi galdera egin ditun,
Hoietako batzan, ea hitzarmenari lotuta zein urrats egin dituzuen, eta bigarrena, Zarautz gurutzatzen duen trenbideak ea bi erraili izango dituen edo horretaz zer dakizuen. Eta galdera errepikatzea da. Lurperatzearen alde egin dugun lehenengo pausua izan da Irita Milubi plana onartzea. Baiezkoa botatzea, zuek ezezkoa bozkatu dezutena. Hori izan da lehenengo neurria. Trazadura horren berri ETS-eri eman diogu eta bere eskutan dago, eta badakite trazadura horren berri soluzio ematen diola Zarauzko ekialdean, bere garaian ezinezkoa zen trazadura hori, eta zuek trenbide hilean utzi zenuten proiektu ura, soluzioa mai gainean jarri, eta harri irtenbide eman diogu, hain zuzen ere, Irita Milubi plana onartzearekin, plan orokorrenen aldaketa honekin. Hori izan da eman dugun lehenengo pausua. Herritara jakitun dira hortaz, eta zuek ere bai. Urrengo pausua Euskal Trenbide Sarearen eskuan dago, eta da inguruko Trenbide Sarearen PTS-aren errebisioan trazadura hori sartzea. Badaukate eta hortan ari dira. Eta bigarren galdera, barkatu? Bai, duela bi pleno ekarri genuna zen, hainbat eta bidetan ikusi genula, trenbide sareak aurre ikusten dula, zehazki beste lurralde ere zabalagoan, baina Zarautzeneko partean ere bi errail izango ditula, edo hori zabaldu da edabidetan, eta galdera zen, ea honetaz zer dakizuen edo... Horren inguruan guk ere edabideak irakurtzen ditugu, baina ez dugu inongo adierazpen formalik izan horren inguruan. Ez dakigu ezer ofizialki. Beste galderarik? Bai, Jon, arratsaldeon, zure hitza. Bai, arratsaldeon. Galdera hau dator, 2025ko urte hontako urrian 8an sarrera erregistro bidez galdera batzuk erregistratu genitun. 2 hilabete eta erdi pasadia eta ez dakau erantzunik, eta orduan hemen egin iztuzke plazaratu baitare, jakiteko erantzuna noiz jasoko den, edo jasoko den egunen batean. Galdera zijoazten gai baten inguruan, zala abuztuaren 8an, Santa Barbarako paretian agertu zen kartel batei buruz, bertan 2 biktiman arpegiak agertze zian, eta egun batetik besta Zarauzko udalaren aginduz kendu egin zen pankarta hori. Orduan irakurriko ditut, galdetu genitun galderak, hemen ere jasotak geratu daitezen, eta erantzuna emateko zuek. Aurrenengoa zen, pankarta jarri zen eremua publikoa ala pribatua da. Bigarrena, eremua pribatua bada, jabeek inolako salaketarik edo kexarik aurkeztu altzuten. Hirugarrena, ez badago arau uste edo salaketarik, aldu udalak eremu pribatu batean sartzeko eskumenik. Laugarrena, zein lege edo araudi hartu da oinarri Zarauzko udala kartela kentzeko erabaki hartzerakoan. Eta bosgarren eta azkena, pankarta kentzeak sortutako kostu ekonomikoak udalak bere gain hartu alditu, ala bada nola justifikatu ditu gastu horiek, gastuen xetasunak eskatu genitun. Hau dia, oain dela bilabete erdin genitun galdera, gaur hemen egiten deu, eta gaur plenuan momentu baten indezuen bezala, bigarren puntuan zehazki, galdera eta momentuan erantzuna eman dezuela, baura espero deu, azkarren erantzutia. Eskarrik asko. Neri dagokidanez zuzenean oraintxe bertan erantzungo dizut, ez dakat inongo arazorik. Zarauzko udala ez da jakitun, pankarta hori jartzeko, terreno horren jabeek eskaerarik egin zutenik Zarauzko udalean. Alegia, terreno horren jabeak ez zuen pankarta hori jartzeko eskaerarik egin Zarauzko udalean. Hori da gure erantzuna. Beste galderarik? Bai, gauza bada, familia horrek edo jabe horiek ez egitea eskaera jartzeko. Kentzeko eskaera egin zuten ez galdetu beste galdera batekin ez erantzun. Hau da, batek ondo edo gaizkin baldin badu, Zarauzko udalak berdin erantzun dezake? Zarauzko udalak, zudakizun bezala, dauka garbiketa zerbitzu bat, eta baimenik gabeko kartel guztiak kentzen dira. Beraz, partzela horren jabeak eskatu etzuenik pankarta jartzerik Zarauzko udalak jaso egin zuen. Beste galderarik? Nik eskaera badokat. Eta da, bihar bertan eskatuko diogu Urula Kostako udal elkarteari, Gipuzkoa kalean dagoen edukinontzi bat, rotulagailuz gora eta militarra daukan pintada, jaso dezala bihar bertan, mesedez. Eskatzen diot,
jakitun izan zaitezten eskaera hori bihar egingo dugula. Beste galderarik eskaerarik? Beste eskaera galderarik ez dagoenez, bukatutzat ematen dugu gaurko udalbatza, baina ez zaitezte joan, bukatutzat ematen dugu udalbatza oraintxe bertan, baina herritar batek eskaera egin du herriko interesekoa dan gai baten inguruan bere hitzartzea egiteko eta